Irratien gaude Kantoikri lasterketa hasteko 20 minutu eskais falta direnean. Antolakuntzak guztia gertu du dagoeneko, eta txirrendulariak lehen errekonozimendu bueltak ematen dabiltza. 20 ziren jatorriz, hemen izango ziren txirrendulariak, baina azken orduko izen emate batek 21 ere igo du kopurua. Hemen gauz Mikel Olaldekin, gaurko txirrendulariako bat. Mikel, beteranotako bazara ja, ez dakit zera bizi duzun Kantoikri lasterketa. Bai, beti da espeziala, apur bat etxean korritea eta bai, guztua, betiko maura guztua. Zu baina, hemendik kanpoko lasterketan parte hartzaia zer dan badakitzu, egoten aldia batetik bestera? Bai, aldia hau zirkuitua beste inon be olako zirkuituik ez da hau da, hau espeziala, alde hortatik ez espeziala. Eta, bai, ez dela etxean korritea beti da guztoko ba. Gaurko faktore handi bat berua izango da, ez da izen bateraino eragiten dauen, olako beroaldi baten bizikleta gainean ibiltiak. Izan danetek eukio, zen urtietan eurixa eta nik izan aixo egote da, proda bero iztea eurixa egin da ibiltia baino, proda errez gautxo gala eta ikusiko gar, zela baten da. Bueno, Javier, has decidido apuntarte a última hora, no sé cómo ha sido eso. Lasterketetan ibiltzen garenok alaxe ibiltzen gara azken orduan. Iaz aurreikuspen apur batekin ibili nintzen, baina konturatu nintzen azken orduan etorrita ere bazegoela lasterketan izena emateko margena eta alaxe egin dut aurten. Iaz lasterketa egin aurretik, hilabete inguru aurretik, istripua izan nuen eta bizirautera etorri nintzen lasterketara. Aurten, akaso egingo dut, baita gozatu ere. Bai, oso esperientzia polita da. Azkenean, atzetik datozenean, aurreratu egiten zaituenean lehenengoak lasterketatik kanpo geratzen zara. Horren bestez, zuk erabakitzen duzu zenbateraino ez dutu. Baina esperientzia moduan, ederra da. Bizikleta dominatzen baldin baduzu, gozatu egiten duzu. Bueno, Daniel, rekonozimendu bueltak egin egon zaiz, ze sensazio? Principios, giro ona hau, aguanto da bebrixak, jentia bada ikusten, así que, ondo. Aurreko hortian podumian egon zinean, ez dakit jaurten errepetiko asmotan zabiltzen. Horten, principios, biziketia ez dut emezta ikutu, eta, bueno, principios ez, baina, bueno, karra notan neozer pasauleke, así que, ikusiko, a ver. Lasterketa berezia da ez Kantoikrit. Baina, bide bazterrian herrikoak eta lagunak eta ikustia, kriston animoak emoten dauta. Berezia oso. Egon gauza Asier Gazoekin, Asier, lehenengo aldizia aurten? Bai, aurten da lehenengo aldizia, goguan eukan probaiteko, atzean urtero ikusten karreria eta herriko karreria izan da, goguan eukan probaiteko eta urten, zela hoian, lehenengo aldiz. Ez dakit lehenengo aldi hortako entrenamentuak eta zela egiten dian, o zela inozun? Atzenian karreteran asko biltzen naiz eta bizikleta honekin gehien bat entrenatena da kurbak eta batean bere trunkilua dako eta ez da samurra, baina bueno, ningu, ze. Errekonazion de buelta Monbarri, ze sensazio? Lehenengo bueltan justo jauzi naiz, baina, bueno, ja buelta pare bat emundo eta sensazioak ikusela bian. Buruak inibili bihar. Bueno, Borga, errekonazimendu buelta munda, zer sensazio? Gaur aurten bero asko, partaide gutxi, baina ikusten dut jentia repauta etorri ala eta aurten gogorra izangoa. Partaide gutxi, baina herriko asko, ez dakit inguruan jende ezagun egite lagungarriz izaten dan? Bai, lagungarriz baina ezautu ituzu, zela abitzen bizikletan da bilurra muten dago. Bueno, Ander, lasterketia astera doia, ez dakit zesmokin zatozen? Bueno, aurten gehien preparauten urtia, aurrek urtia laugarren nien, da podium bateko objektiboak inator, beti da zaila, baina bueno, hori da objektiboa. Epa duzu, beste hortzetan parte hartutako zara, zelakoa da Kantoikreteko lasterketa? Oso motza, gogorra, esplosiboa, eta teknika asko biozu, karreria egiteko, ez ezkenian. Horra bada aurtengo Kantoikrit lasterketak utzi dizkigun protagonistetako batzuk, eta horra tropeltxoa, lasterketako lehenengo itzulian, itzuli neutralizatuan guztira 16 buelta ematen dizkiote Oñatiko herrigunean antolatzen duten zirkuituari, 16 horietatik lehenengoa esan dugun moduan neutralizatua, eta ondoren 15 itzuli topera. 21 txirrindulari animatu dira aurten Kantoikrit egitera, batzuk azkenengo orduan apuntatu dira,
izena emanda zeukatenak eta lasterketara etorri ez direnak ere egon dira, ez dakigue beroagatik, euria bintzatez, azkenengo urteotan hori izan delako protagonista Oñatin, azken orduan botatako euri zaparradak, oraingoan bintzat zirkuitua ziku aurkitu dute lasterkariek, 21 txirrindulari horietatik 10 oñatiarrak, eta podiumari dagokionez, iazkoaren antzekotasun handia izan du batetik Mikel Olalde oñatiarra bigarren izan delako, ura izan da aurten ere Gerard Saltor kataluniarrari aurre egin dione bakarra, hirugarren postura baina Unai Kuebak egin du salto, duela gutxirarte errepidean izan dugu Kueba leian eta kantoi kriten ikusi genuen zapatuan. Esan dako moduan, Gerard Saltor kataluniarrak eta Mikel Olaldek eta Unai Kuebak osatu zuten podiuma eta horiek izan ziren hasieratik aurrera egin zutenak. Kueba sufritzen zebilen, aurrera egin zutenak Olalde eta Santor izan ziren, eta horra azkenengo itzulia ematen eta ordurako segundo bat atzetik Olalde, naiz eta lasterketa ederra egin zuen oñatiarrak aitortu zigun, Saltorrek teknikoki beste puntutxo bat izan zuela zapatuan, eta poliki-poliki hainbat segundotako abantaila hartu zuen, eta jarraian ikusiko dugu horra gurpil bakarraren gainean, Gerard Saltor 35 minutu eta 52 segunduko denbora eginda helmugako marra zeharkatzen. Bigarren Mikel Olalde, hirugarren Unai Kueba, laugarren Ander Gartzia, bosgarren Asier Casado, seigarren Enrik Aran eta zazpigarren Beñat Guridi. Horiek lortu dute aurten kantoikrit amaitzea. Bueno, Gerard, felicidades, ¿cómo ha ido la carrera? Muchas gracias, pues muy bien, la verdad, siempre es un placer venir. Ederra da oñatira etortzea, nire lasterketa gustukoenetako bada, gainera bertako pilotuak azkarrak dira, eta ederto pasatzen dut bertan. De mis carreras favoritas, sin duda. Sí, sí. Una de las carreras más rápidas que creo que ha habido en Cantoi Crit, no sé cómo te has sentido. Imaginatzen dut lasterketa zikuan egin ahal izateak eragin zuzena izan duela, orain arte oñatira etorri naizen bakoitzean, zirkuitua bustita aurkitu dugu. Orain zorua ziku topatu dugu eta horrek baimentzen digu kurbetan azkarrago sartzea. Bueno, hemen gau zigure, hirugarren postoen geldioen Unai Kuebakin, Unai zer moduz fonda karreria? Ondo, azkar eta gogorra, netorren goguakin, atzenian lehenengo aldixea egiotena, eta, fizikamente, nahiko ondo. Ondiok sensazioak topaileko goguakin, baina, ondo, eta, urten gara oso azkar, saiatu nahiz nire hasieran ritmoa jarten karreriari, apurat grupua txikiketako, baina, eta, nik uste pasau naizela baita etzan ritmoa hori, atzenian zela lehenengo aldixean nobatua naizen, probaila etorren naiz, eta gero bestiak teknikamente eta beste puntu bat okain. Horra asko galtzen eben eurakin konparauta, eta gero distantzia hori rekorteieko beti esprinta duikien eben, eta ja karrera erdinguruan hoia ikusi dotetzala nire ritmua hori, eta ja pentsu tanki apurua jasotia, baina asko jare barik, distantzia asko jare barik ez, atzenian, karrera zaila da, eta dozer gauza alda pasau, orduan, esperantzakin horrian zehose pasaikin bazean, bentze torre goteko ez, aprobetxaieko. Baina ez da izan hola, aurrekoak dana ondo inaue, oso fuertea zen, hirugarren postakin konforma behar. Bueno, hala, ¿cómo ha ido la carrera? Muy bien, oso ondo. Egia esan ez nuen parte hartzeko asmorik. Badaezpada bizikleta ekarri dut, ia azken orduan lehiatzeko gogoa nuen edo. Taldekideek animatu egin naute, eta eskerrak bizikleta ekarri dudan, ederra izan delako. Jendearen energia igarri dugu, animoak jaso ditugu, eta horregatik merezi izan du. Bueno, Ander, oñatiaren hirugarrena, ez dakit zer moduz izan da lasterketia? Bai, oñatiko hirugarren gehatu ga, lehen izan duten moduan 11 urtengo oñatikoak, eta hirugarren. Laugarren injote genealien da bastante ondo. Gehitxo espero honen, baina ni bena izan oso fin, eta baina posik egoteko emaitza da, laugarren eta ondo. Berua izan da gaur urten da hitz klabetako bat, ez da gizela eragin dauen? Bai, bero asko, lehenengo gueltetan agua siku, eta asko ibartezan. Urtrago bat edo asko eskertuko eke, baina bai, bero egin edo
edo temperatura bajuagoak, alde ona dago. Bueno, Xavier, zer moduz fan da gaurko lasterketa? Bueno, nik esango neke txukun fan dela. Aurten eukiu parte hartzea berakatxo hori eukiuna. Oita iruk mundu izena, gaur azken orduen etorri dian laukin, baina gero beste batzuk ezin izan diet horri, eta azkenien 20 launek parte hartu daue, así que, baina, bueno, lasterketia bea, hoi kenduta, lasterketia bea oso ondo fandala esango neke. Parte hartze orokorrean beraka bat, baina bueno, Oñatiarren partetik bai egon da, ez? Parte hartze asko. Bai, Oñatiarrak azkenengo urtetan ja goruzka etorrian kontu bat izan da, eta bai, azkenengo urtetan finkatuta hauze horre 10-12 bat Oñatiar parte hartzaile, eta horrekin be oso guztua, aurten falta izan txaku, kanpotik etorri izan dianak, baina bai, Oñatiarrak parte hartzea betik guztua hartzen da, gaina herrixak beha animoak emuteko betik txekuei, betik samurra o animo gehiago emutetxe hau, nahiz eta beste anai behibol igual animoak emun, baina bai oso positibo. Hortik galdetuaren baita, herrixak ez da gutzekin, ez? Ez, herrixak ez da sekula faiaiten, ja usteot Oñatik barneatutako data bat izaten dela, kantoikritekua, ja hori plan hori, ez, ilunkan, bokaio batzuk hartu, karreri ikusi, 10etan ordute isagorta lagunketan dau, eta bai, aurbe Oñatik 10 bat, edozein txirrindulai galdetu basatzue, seguru eurako esango zuela, ambientea izugarri esaten dela, kantoikriten, eta gure partetik oso posik horrekin be.